Arabako Bertsozale Elkarteak bi ezaugarri nagusi izango balitu, bate izango litzateke epe motzeko tradiziori begiratuta azkenengo mendean ez daukagula olako erreferente nagusirik. Hortaz, eskuak libre sentitzen ditugula bertsogintzarekin esperimentatzeko, eta hasieran edo abiapuntu izan genuen garai horietan bertsogintza tradizionala erreferente izan zen bezala, ikusi genuen Arabako beste esparru batzutara zabaltzeko, hortik haratago jo behar ginela eta gure buruari esperimentatzeko lizentzia hori eman. Esan duen bezala, tradizio falta horrek eskuak libre uzten zizkigun hortarako, eta ez gero pisu edo konplexu hori gainetik kendu beharriko. Bigarren ezaugarria litzateke, bai populazio zein soziolinguistikoki Araba Gasteiz da hein handi batean eta beste 3-4 herri. Hor bizi da populazioaren 85%. Horrek esan nahi du beste 200 herritan geografia oso banaturik populazioaren 5% bizi dela, eta oso herri txikitaz ari gara hitz egiten 10, 20, 30 pertsona biztanleko herrietaz. Horra nola heldu? Arabako Bertsozale Elkartean bitartez eta bertsogintza eta euskalgintza uztartuz, lortzen ari garena da hain euskaldunak ziren lekuetara euskera helaraztea, bertsoa helaraztea, eta zentzu horretan Arabako Bertsozale Elkarteak bi funtzio nagusi egiten ditu. Euskera badagoen lekuetan kultura bermatzen dugu bertsoaren bitartez, eta euskera hain sano ez dagoen edo hain osasuntsu ez dagoen lekuetan euskeraren presentzia ere bermatzen dugu bertsoaren bitartez. Orduan, bi esparru nagusiek indarra hartuta, uste dugu gure lanean ondo ari garela eta aurrera jarraitzeko gogoz.